izotzatiak sai. Dagoeneko 21 dira Deustuko Salestarren ikastetxean sexu abusuak pairatu zituztela salatu duten ikasle ohiak. Salaketak bata bestearen atzetik etorri dira eta ez da inolaz ere kasu gehiago gotea baztertzen. Horrekin batera biktimek elkarretaratzea ditute, gertatutako arbuiatu, egia eskatu eta injustiziek ez dutela preskribitzen aldarrikatzeko. Ikasle ohiek Dontxemi bezala ezagututako irakaslea salatu dute. Abusuak 1975 eta 1980 urteak bitartean luzatu zirela zehaztu eta 8 eta 10 urte inguruko aurren kontrakoak zirela nabarmendu dute. Biktimetako batzuk zentruko orduko zuzendaria egoeraren jakitun zela zehaztu dute. Gauzak horrela, Salestarren ikastetxeak barkamena eskatu du eta bere garaian egindakoa ez nahikotzat jo du. Izan ere, 1989an bi kasuren berri izan zutela aitortu baitute. Agiri baten bitartez zabaldu dutenaren arabera, irakaslea apartatu arren behar bezalako jarrera izan ez zutela azpimarratu dute. Egindako kaltea aitortzeko egiten duten guztia gutxi izango dela adieraziz. Biktimek bestalde herritarren babesa eskatu dute, egia argitara ekarri eta justizia eskatzeko asmoz. Arraroa komplikata, hau da errealitate bat batzuk ezagutzen genuena, ninaz biktimako baten laguna, ezagutzen genuen realitate hau existitze zala, eta agora komplikatu da zen eta agertu dira prentzan eukei dute ausardia, eta sumatzen genuen zeo zer bihurtu da errealitate gordin bat eta egoera deustun eta deustuarrentzako komplikatua, porque gauza bat da zurrumurru batez entzutea eta beste gauza bat 30 urtez isilik egon den errealitate krudel baten jakitun izatea. Horregatik komplikatua, porque zentzu baten ere gu gizarte, auzokide lagun moduan sentitzen gara, ostras, ez dugu egin. Segatik ez gara egon gure momentuan hauei laguntzeko. Eta zentzu baten ere, nahiz eta komplikatu izan egoera ere da, egoera interesgarria da, zen eta lortzen ari garena da egia agertzea. Eta egi hori gu dakigu biktimeko lan planteatu digutelako, bereientzako askagarria izaten ari dela. Bereik behar zuten bere egia kontatu eta egoera honek posibilitatzen ari da bereik lasai egotea, bere egia entzutea, eta guretzako pozgarria da, batez bere biktimen alboan gauden pertsonentzako. Pentsatu dugu behar zala, Deustuko herriak behar zuela biktimei sostengua dirazi. Beste kasu batzutan eman den bezala, guk oso modu naturalean ikusi duguna behar zala, eta gainera uste dugu lagungarri izan leikela ondino hitz egin ez duen jende bati ausardia emateko. Guretzako biktimak oso ausarta dira, porque errealitate bat aurkeztu digute, eta da hitz egin behar dugun errealitate bat, oso gordina, batez be umeen kontrako abusuak, eta olako kontuek lagunduko dute hau askatzen, espero dugu. Niretzako pertsonalki bai eta uste dut bestentzako ere, eta gainak klabea hori da, nik izeber bat nahi ikusten. Hasieran esaten genuen, 8 pertsona izan dutela, pertsona bat, eta orain dira 21, orain dira 3 salestar, uste dut tristea bada ere, gauzak hilago duzela hemen, eta niretzako dago refleksio bat egin behar duela elkarteak, batez ere ikusten dagoela pertsona nagusi batzu zenbat denbora tardatu izan duten hau asalarazten, buelta ematen behar diogu kontu honi, batez ere hemen importantea da egi hori deskubritzea. Eta horretako gaur dagona da impunitatea preskripzioa dela eta legea jartzen dela eta impunitatea. Nik ez du esaten egin behar dugunik orain momentuan eta berotasunean, baina bai egin behar da olako refleksio bat. Errealitate bat ezagutu duguna, gizarten buen entzun duguna, eta ez dugu ezer egin. Eta izan dira gure umeak. Oso tristea, baina horregatik ez dut gaurkolako egunak izan behar dira hasteko hau askatzen. Bai, gu horretan gabiz, horregatik ere egin dugu elkarretaratzea, horregatik jarri dugu e-mail bat jendeak bidaltzeko sentitzen zuena. Gauza ugari ateratzen dira, gu biktimei ematen digu, plazaratzen digu, dakigu beraik edo zela eskartuta egiten dugu lanagatik, baina nik kontrako ematen dugu gaude eskartuta beraiekin, porque ausartak izan dira, agertu dute errealitate bat, eta landu beharreko kontu baten inguruan hitzein behar dugula. Inongo arazo barik, hau tratatu behar dugu, eta ikusi behar dugu, eta ikusi beharko ditugu ere erantzunkizunak, porque hori ere garrantzitsua da. Kontua da,
hau da, ez da, nire hitza, aunque nik batzen naz esandakoarekin, eta gehiago esango nuke, baina, bueno, biktimek honetaz jakin duten, guri trasladatu digutena da, ondo agola gauza, eta hau eta zitzeite ondo agola, baina ez nahikotasun hori azpimarratzen, bai, ez nahikotasuna, eta beraie bakite, salestarrak bakitela kasu gehiago dauzela, ez dela bakarrik bi, eta gero dago beste refleksio oso gogor eta oso tristea, nor da honen arduraduna? Porque jakitun izan da, ez nahikotasun horrek impunitate egoera bat sortu du. Eta klabe nagusiena da, nor da impunitate horren arduraduna. Porque hemen dauz pertsona batzu zituztela gure aurren zaintzen bete beharra, eta orain, egindakoan ostean libre geratu dira, eta hori basekiten. Oso ondo daude barkamen eskeak eta onargarriak dira, nik ez du sartuko horretan, baina ze letxe gertatzen da hemen, nor da arduradun honena? 30 urte pasatu dira, duela 30 urte gauzak egin alziren, eta orain zer? Eta hori da ondino salestarrak ez dutena azaldu, eta oso tristea da. Eta hori da hasi behar garena debatitzen, ze gertatu da hemen, eta ze gertatu da 89etik aurrera? Karo, porque jakin da gauza bat eta ez nahikotasunagatik izkutatzea, horren arduradun nor da. Oso triste, horregatik berriro, zuk esan duzu eta guk esan dugu kartelean, egiak ez du preskribatzen eta egia asaldu behar da. Eta egia asaladazten hori lagundu behar diegu gaur biktima izan dakoei. Zergatik